Egunon, bideo honetan ikusiko dugu nola eman izen zuzen errealeko zati batzuei. Inekuazioak edota funtzioen definizio eremua lantzen dugunean, soluzioek multzo bat osatzen dute. Askotan, multzo hori zuzen zati bat da, tartea edo zuzen erdia. Kasu ezberdinak aztertuko ditu. Lehenengo adibidea, nola adierazi A eta B zenbaki errealen artean dauden zenbaki guztiak. Hiru eratan adieraz dezakegu. Tartea moduan, multzoa moduan, edo grafikoki. Modu bizualena grafikoki adieraztea da. A zenbakia txikiagoa da B baino, A eta B'n artean dauden balio guztiak A eta B kontutan hartu gabe, hauek dira. A eta B ez daudela adierazteko borobil batzuk bete gabe. Eta B'n arteko guztiak hauek dira. Horrela adieraziko dugu grafikoki. Tartea bezala, A hasieran, B bukaeran eta parentesen artean. Horrelako tarte bati tarte irekia esaten zaio. Multzoa bezala, hau da adierazpen mota zaiena. Zentzu dira eta ben arteko zenbaki guztiak? X zenbaki erreal guztiak non A eta B tartean daudenak? X hemen erdian. A txikiago X, txikiago B betetzen dute X guzti horiek. Hurrengo kasua, A eta B'n artean dauden balio guztiak, A eta B barne. Orduan grafikoki horrela adieraziko dugu, hemen hasieran borobil bat beteta, A puntuare barne dagoelako, eta hemen beste borobil bat, hau ere beteta. Orduan, dauden balio guztia, dia guzti horiek, muturrak barne. Tartea bezala, horrela adieraziko dugu, kortxeten artean, tarte itxia dela esango dugu. Eta multzoa bezala izango dira A eta B artean dauden guztiak hauek dira. A txikiago berdin X, txikiago berdin B betetzen dutenak. Hau da, A eta B'n artean daudenak A eta B barne. Berdintza honekin ziurtatzen da A eta B balioak multzoan daudela. Tarte erdirekia, adibidez, irekia A muturretik eta itxita B muturretik. Zentzu dira grafikoki adierazita? A puntuaren altueran, borobil bat bete gabe, eta B puntuaren altueran, borobil bat beteta. Guzti hauek dira. Multzo hau multzo moduan adierazita, izango ziren A eta B'n artean dauden X erreal guztiak, A sartu barik eta B sartuta. Antzera jokatuko genuke holako tarte erdireki batekin. Izango ziren A eta B'n artean dauden X guztiak A barne, beraz hemen berdintza ikurra jarri behar dugu, eta B ez. Grafikoki hauek izango dira A eta B'n artean dauden zenbaki erreal guztiak A barne eta B ez. Guzti hauek izango dira grafikoki adierazita. Tarte erdi irekiei ere batzutan tarte erdi itxiak esaten zaie. Zuzen erdiak. Zein multzori deritzogu zuzen erdi? B puntu batetaraino dagoen zenbakien multzoari edo A puntu batetik aurrera dauden zenbaki guztien multzoari. Eta nola adieraziko ditugu? Lehenengo kasuan, B puntu batetaraino dauden zenbaki erreal guztiak B ezik. Guzti hauek izango ziren, modu grafikoan adierazita, tartea bezala minus infinitotik B arte, parentesin artean.
minus infinito edo plus infinitoren aldean beti parentesia jarriko dugu. Minus infinito edo plus infinito ez direlako balio errealak. Eta B aldean parentesia jartzen dugu, B ez dagoelako barruan. Tartea bezala, adierazita, multzoa bezala no adieraziko genuke, beraino dauden x guztiak B ez dugu kontutan hartuko. B kontutan hartzen badugu, multzoa bezala izango zen, erreal guztiak, x guztiak, txikiago berdin B betetzen dutenak, grafikoki, kasu honetan, B altueran puntu hori barruan dagoenez, beteta adieraziko genuke. Guzti horiek dira. Eta tartea bezala B aldean itxia. Atik aurrera dauden guztia A ezik. A aldean parentesia, infinito aldean beti parentesia. Grafikoki, atik aurrera dauden guztiak A ezik, guzti hauek dira. Eta multzoa bezala, zeintzuk osatzen dute multzo hori? Ba, A txikiago x betetzen duten x guztiek. A barruan baldin badago, hemen horrela adieraziko genuke. Txikiago berdin x. A txikiago berdin x. A ere multzonen barruan dagoelako. Eta grafikoki horrela. A puntuan puntu bat beteta eta gezia eskumarantz. Ariketa bat egingo dugu. Nola adierazi bi multzoen bidez azalduta dauden zenbaki erreal guzti hauek? Grafikoki hasiko gara. Minus bat baino handiagoak edo berdin diren guztiak eta minus bat baino txikiagoak edo berdin diren guztiak. Alde batetik, minus bat baino handiagoak edo berdin direnak, hauek guztiak dira, minus bat barruan dago, hauek guztiak. Minus bat baino txikiagoak edo berdin direnak, hauek guztiak dira. Beraz, horiek eta horiek. Tarten bidez, minus infinitotik minus bost arte, dauden guztia, minus bost barne, hemen parentesia, hemen kortxetea, bildu ikurra erabiliko dugu bi multzo elkarrekin jartzeko, minus batetik aurrera, kortxetea eta parentesia. Tarte honetakoak, alde batetik 3 baino handiagoak edo berdin direnak eta bestetik 5 baino txikiagoak direnak. 3 baino handiagoak edo berdin direnak. Horiek guztiak. 5 baino txikiagoak direnak. Horiek guztiak. Beraz, batzuk eta besteak hartzen baitugu kontutan, R osoa osatzen dute, orduan tartea bezala jarriko genuke R osoa. Azken adibide honetan alde batetik 0 baino txikiagoak direnak eta beste batetik 3 baino txikiago edo berdin direnak daude. 0 baino txikiagoak direnak, horiek guztiak dira, 0 ez dago barruan, eta 3 baino txikiagoak edo berdin direnak, horiek guztiak dira. Beraz, batzuk eta besteak hartzen baditugu kontutan, minus infinitotik 3 zenbaki arte dauden guztiak, 3 zenbakia barne. Ariketa bat proposatuko dizut. Hemen zenbaki multzo batzu dituzu, zenbaki multzo horiek adierazi behar dituzu bai grafikoki, bai tarteen bidez.